gizarte harretarako eredua da momentu hontan e, garbi adierazi adirazteko gizarte harretarako eredua da azpiegiturarik onena. Gipuzkoarrok dokagun azpiegiturarik onena. Zutabe hori indartzen jarraituko dugu e, ben eta berriro aipatu dugun bezala eta horrek esan nahi du ba azkenengo Okay. E eh, honetan diputatu gizartepolitikoak andereak ben eta berriro aipatu duen ba plaza berriak, zerbitzu berriak, kabiaren eh, proiektua hori guztia ondo kudatzeko, hor ere badiru kopuru eh, garantizatuak eh, jarri baditugula. Lo que queremos es contribuir a hacer de Gipuzkoa el territorio con menor tasa de desigualdad a nivel europeo y para ello es fundamental seguir activando los planes para la promoción económica y que nadie se nos quede en la cuneta. Y para ello vamos a seguir fortaleciendo, desde luego, todas las políticas eh, sociales del territorio de Guipúzcoa.